arraso batzuk botako dira, eta bertsoa botatzeko, badugu hemen Madix arrasoa eta Ortzimurua. Usten jetitza. Ondartzarako eguraldia eta Baionan begira, karrikak bete autolerroak hemendik ordu erdira, eta hau dena azaltzekotan hitz batz euskara aski da. Ez dugu gutxi hemen girenak, euskaraz ari bagira. Mundu handian egi txipiak aritu behar bojokan, egun Baionan bildu girela jendea anitz multzotan. Basoa euskaraz lege geriza, ahazoina dugu hortan, baina euskarak zentzua soilik ahzen du gure ahotan. Antxez legeen nabarduretan kukutua dute estu, baina mintzatuz pasatu dugu ahoz aho eskuz esku. Bide honetan guk salbatzerik ezin dugunez amestu, egin deia dar legeak dezan gure hizkuntza babestu. Euskaraz mugi nahi mia, taluzatu ijifaja, uhatxez uhatx ah ikusten da guk denek dugun indaja. Ezin da goita frantziak entzun, dezan gure deia daja. Oraina eman ez du nahi baina, gurea dugu biaja. Guziei kontseilua eta Euskal Konfederazioaren deiari erantzunik. Gaur euskaraz bizi nahi dugun milaka lagun, 7000 lagun bildu gira Baionan, gure hizkuntza eskubideak bermatuko dituen estatus egokia eta lege geriza ozen aldarrikatzeko. Gaur egungo testu ingurua berezia da, asko dugu irabazteko eta euskaltzaloan aldarrikapenak ozen entzunarazi ditugu. Gure hizkuntzak dira jokoan direnak, gure hizkuntzen etorkizuna. Orain bi erakunden ordezkariei hitza emanen diez, lehenik Pantxika Maitia Euskal Konfederazioaren izenean, ondotik Pau Bilbao Kontseiluaren izenean, eta hauen aintzinetik Sebastian Kastek emanen dizkizue beste lurraldeetako mobilizazioen berriak. Beraz, berriz arratsaldean, dakizuen bezala Baionako manifestaldiaz gain beste herrialdeetan ere manifestaldiak antolatu dira gaur. Beraz, elkarretaratzeak antolatu dira Kenberren, Perpignanen, Tolosan, Annecyn, Estrasburgon, Ajaccion, Poitiers herrian eta Lille herrian. Beraz ez ditugu oino xifri guziak, baren jakintzazue Aljazian Estrasburgon 1.000 jende bildu direra, Perpignanen libdub handi bat antolatu nahi izan dute munduko marka hausteko eta hautsi dute, Perpignanen 6.000 jende baino gehiago bildu dira, Bretañan Kenperren eginda manifestaldia eta 12.000 jende izan da, eta manifestaldirik genetsuena Oksitanian izan da, Tolosan antzuzen, eta 30.000 jende baino gehiago bildu dira.
beraz gaur, herrialde guztietan, sekuran baino jende gehiago bildu da, gure hizkuntzen defentsan, eta hori marka onara, segi behar dugu ora mobilizatzen, euskaraz bizitzen, euskaraz erabiltzen, eta euskaraz bizitzen. Kontseiluaren izenean, gaur, deiadar manifestaldi juntan parte hartu duzien guzieri milesker. Milaka herritar bildugira, gure hizkuntzaren ofizialtasuna eta lege bat aldarrikatzeko. Euskararen aldeko sustenguak marka berri bat gainditu du egun Baionan. Zinez, bihotzez, eskerrak euskararen alde urrats hau eginik. Azken bost urteotan lurralde hizkuntzak aipagai izan badira ere, frantses gobernutik hitzeman hizkuntza lege proiektua, diputatu eta senatari batzuek landu dituzten lege proposamenak edo konstituzioaren aldaketa 2008an, gaur egun euskara bezalako hizkuntzek ez dute oraino ezagupen ofizialik frantses estatuan. Alta, beste edozein hizkuntza komunitatek bezalaxe, euskaldunok ere hizkuntza eskubideak baditugu. Deiadar honen bidez, zabaldu ditugun aldarrikapenez gain, bestea beste euskara hizkuntza ofizial izatea, Frantziako estatuak erregio edo gutxiengoen hizkuntzen Europako ituna berrestea, eta bete beharrak finkatuko dituen hizkuntza lege eraginkorra bozkatzea eta aplikatzea, gaur bildu gara euskaraz bizi nahi dugula adierazteko. Finean, euskaraz bizitzeko nahitaezkoa dugu geure hizkuntzak estatus egokia izatea. Euskara berezkoa da gure herrian. Estatus ofizialaz deitu behar zaio. Lehentasunezkoa, egun bizi dugun egoera gutxiagotuari amaiera emateko, bai eta ezagutu beharrekoa ere. Eta Baionan egin dugun bezalaxe, Kenperren, Perpignanen, Ajaccion, Tolosan eta Estrasburgon, besteak beste, milaka eta milaka jende bildu da gure hizkuntzentzat lege kuadro bat galdegiteko. Gure hizkuntzetan normaltasun osoz bizi ahal izateko. Ditugun hizkuntz eskubideak ezagutuak eta errespetatuak izan daitezen. Lege babes hurrek, eskualdunak pairatzen ditugun diskriminazioen bukaera ekarri behar du. Diskriminazio bat aipatzekotan, hemen dugu Sehaskako Etxepare Lizeoko ikasleen adibidea. Ikasketak osoki euskaraz bururatu eta basoa ezin dute euskaraz pasatu. Aktualitateko beste adibide bat emaiteko, diru laguntzen diskriminazioa jasanduten euskal edabideak ere ez nituzke aipatu gabe utzi nahi. Ezin dugu gehiago onartu horrelako hizkuntz eskubide urraketarik. Ez erakaskuntza arloan, ez eta ere beste arloetan. Frantsesa erabilia eta garatua den heinean, erabilia eta garatua izan behar da euskara. Herritarreri, hizkuntz eskubideak onartuko dizkien legea eta botere publikoei bete beharrak finkatuko dizkien legea behar dugu. Gaurko manifestaldia, euskararen berreskurapen osora eramanen gaituen bidean beste urrats bat besterik ez da. Botere publikoek beren erantzukizunak hartu behar dituzte. Eta gaur bildu gara hori oroitarazi eta aldarrikatzeko. Gure aldetik segi dezagun mobilizatzen, segi dezagun euskara ikasten, segi dezagun transmititzen, segi dezagun euskaraz bizitzen. Et pour finir, un petit mot en français pour remercier toutes les personnes non bascophones ayant témoigné de leur soutien à la langue basque en prenant part à cette manifestation des Yadar. Remercier les élus, affiliés de partis politiques, de syndicats ou membres d'associations. Comme toutes les autres langues, la langue basque est une partie du patrimoine de l'humanité et contribue également à enrichir la diversité culturelle mondiale. À ce titre, nous avons besoin de tous les soutiens. Nous vous invitons tous et toutes
rester mobilisés pour que la langue basque obtienne reconnaissance officielle et protection légale. Nous vous invitons également à réfléchir aux mesures que chacun, à son niveau, dans vos structures respectives, pouvait mettre en œuvre afin de faciliter et renforcer l'apprentissage, la transmission et l'utilisation au quotidien de la langue propre au Pays basque. Euskararen geroa gure eskuetan da. Ez gaitezen lokar eta egun hitzematen zaizkigun aitzinamenduak erdiatze arte segi dezagun lanean. Mila esker denei eta segi euskaraz bizitzen. Bukaerako hitzaldia orain bukatua da. Orain festari utziko jogurekoa. Beraz, laizter ukalen duzue musika kontzertu bat, esne beltza eta xutik taldeekin, eta noski izanen da diateko eta edateko parada, baina festara pasatu entzin, eskoal konferentzioa eta kontseiluaren izenean, nahi nituzke eskertu mobilizatu dire laguntzaile guziak, izan kampaina osoan zehar, apitxaketak eta olakoak egiteko, edo gaur egun seguritatean, talo postuan edo ostatuan aritu diren laguntzaile guziak, berun laguntzaile, baino gehiago izan baitira, beraz gaur egungo manifestaldia arrakastatua izan bada, haiei esker da, beraz hauei ere mila esker handi bat. Orain festari dokiak.